berezkotasunan, osea berezkotasuna hitzak bastante, ezagut. Fiskatatzeak ja, ematen. Ja, oso mugatzailea dela, ezta. Bai. Ala jaio batzea, ongi etorri umore gilean Olimpora. Bai. Bestela ez, ezta. Bai, norbaitek ezagut barita batekin ingo balizta uste dena bezala entrenatu daitekeela, arreta hortan jartzen badezu saiatzen bazea ekiten badiozu azkenen. Ni nire kasun jabetu naiz, atzerako bidean nola egin behar izan duten askotan, ze, esan bezala, umetatik nabaritzen duen humoretako zen hori edo baneukala, baina gero, hau, gauza bada, bapateko ateraldi horiek edo izatea, gero esatea, ez, bale, ordu terdiko ikuskizun bat iratzi garra daugat. Jaro, hori zenarekin ezin abet, eh? Eta atzerako bidea diot, ze, bueno, badaude formula batzuk hor, eta badago humorearen matematika moduko bat, eta orduan, bueno, kurioso izan da zentzortan, igual, senak aginduta ateratzen zaizun hori, gerora azertzea da ikustea, ah, honek alatala funtzionatzen du, elementu hauek, igual, momentuan nahi gabe, baina hola antolatu ditu alako, ezta? Eta orduan, atzerako bideo hori egin, eta ja saiatu planteamentu horrekin, venga, ba. Bai, nik uste, gainea senagatik balitz, nire kasu pertsonalean mintzat ez nukela, ez nintzakela humorera iritsiko edo ez nik eukiet oso barneratuta, bai, askotan zabaltzean ideia hori emakumeok ez daukagula humorerako senik, ez daukagula grazirik. Bai, enkasi ilatzen zaitu da, bai, eta nik nire, nire buruari ere sinestarazi niola hori, eta nire zean, bai, izan da kontrako bidea, nolabait, hausnarketa batzuk egitea, teorizatzea hori eta pixkat senari buelta ematea gero humorera iritsi ahal izateko, ez?